Udalak herritarrei hurbildu deutze udalerrian hiri garbiketan erreferente bihurtu daben aurrerapenak. Domingo Alegria plazan jarritako estantzak Gernika Lumo platinosko erratza barrestera eroan daben emonaldiak errepasatzen dauz. Gernika Lumoko udalak informazio stand bat jarri dau izan be, Domingo Alegria plazan udalerrian hiri garbiketan eta ingurumen kudaketan estaduko erreferente bihurtu daben jarduerak herritarrei hurbiltzeko. Erakusketaren ardatza platinosko erratz barri bat emotea da. Erakusketa guneak informazio panel ezberdinak eta divulgazio bideo batea biltzen dauz. Udalak azken urteetan udal zerbitzuak modernizatzeko, ingurumen inpaktua murrizteko eta hiri eredu jasangarriago baterantz aurrera egiteko bultzatu dauzan neurri nagusiak ezagutzeko. Erakusketa Gernika Lumok errekonozimendu horretan izan dauen ibilbidea be errepasatzen dau. Udalerriak urrezko erratza lortu eban 2014 urtean, hiri garbiketako zerbitzuen hobekuntza aitortzen eban lehen saria hain zuzen be. 4 urte geroago, 2018an bere lehen platinosko erratza jaso eban. Aitorpen hori 2022an lortu eban barriro eta 2025an berretsi dau barriro. Iraunkortasunaren, barritasunaren eta zerbitzu publikoen kalidadearen arloan etenbako aurrerapenen hamarkada bat finkatuz. Herritarrek, panelen, bizilagunen eta bizitarien bidez, saria emoteko erabakigarriak izan diran jardueretako batzuk ezagutu ahal izango dabez, besteak beste, hirigune historikoan, zero emisioko garbiketa eremu bat ezartzea, makina elektrikoak jartzea, garbiketa flota barritzea, baldeo eta hidrogarbiketa sistemak modernizatzea, aterpe klimatikoen sare bat sortzea, eta hondakinen bilketa berrantolatzea, gaueko zerbitzua ezabatzeko eta inpaktu akustikoa murrizteko. Erakusketak beste ekimen batzuk be jasotzen dauz, alanzelaneko punto mobil dalakoaren funtzionamendua, hondakin berezi eta handien bilketa indartzea, eta udal zerbitzuen eraginkortasuna hobetzeko tresna barriak sartzea. Ekimen honen bidez, udalak azken urteetan egindako lana hurbildu gura deutze herritarrei, eta Gernika Lumo uri garbiketaren eta ingurumen kudeaketaren arloan, estaduan hobekien baloratutako udalerrien artean kokatzea albideratu daben jarduerak ikusarazi nahi dauz. Erakusketa Domingo Alegria plazan egongo da eta datozen egunetan bisitatu ahal izango da.